osasun ereduaren inguruan hausnartzeko helburuarekin Lab Sindikatuak Lorea izeneko proiektua aurkeztu du. Gaur David Mendaza Osasunbidean Labeko delegatua dena hemen daukagu gurekin gaurko saioan ekimenari buruzko informazio guztia emateko. Arratsaldeon David. Baita zuri ere. Zer modu zaude? Ongi. Bai. Bai, posten naiz. Bueno, konta iguzu, zer da zehatz-mehatz Lorea proiektua? Bueno, Lorea proiektua nolabait izan da Lab Sindikatuak Euskal Herriko oraingoz osasungintzari begira bere lerro estrategikoa finkatzeko lehendabiziko pauso bat. Hori nolabait sindikalgintzatik begiratua. Nolabait, ja ikuspuntu zabalago batetik, ba nolabait konturatu ginen adibidez, ratioen afera ez dela inoiz gure eztabaida mai gainetan jartzen. Konturatu ginen horretaz eta konturatu ginen ba nolabait eguneko arazo bat zela, langileen lanzamak. Eta justo lanzama horiekin lotuta, osasungintzan jakina zer dago, zenbat profesional behar ditugun biztanle bakoitzari arreta emateko. Eta ikusi genuen nolabait arazo nuklear bat zela, ez? Eta hortik abiatuta hasi ginen lanean, nolabait estudiatzen, ikertzen, bueno, gure zera, estudio fase batean hasi ginen lanean eta hortik abiatuta ikusi genuen ez zela bakarrik arazo kuantitatibo bat edo zenbaki edo kopuru arazo bat, baizik bazegoela alde oso importante bat kualitatiboa. Eta kualitatiboa alde hori zein den gure osasungintzaren antolaketa edo antolakuntza nola dagoen. Orduan Loreak alde batetik badu alde kuantitatibo bat eta bestetik kualitatiboa. Kualitatiboa zein da eta oso garrantzitsua dena gainera osasungintzaren egitura erabat aldatu behar dela. Horretaz konturatu ginen. Eta profesionalei buruz hitz egiten duzunean, hor ez daude bakarrik medikuak edo erizainak, ez? Gure proposamena erabat integrala dela, osotara begira dago. Medikuntzatik mantenimentu langile arte iritsi arte. Zergatik, ze azken finean osasungintzan lanean ari gabe guztiok, profesional guztiok, arretari zerbait gehitzen diogu. Eta gure, nolabait, gure aportazioa egiten dugu biztanlegoaren osasun arretari. Eta horretaz, osea, medikuek nolabait, nolabait irudi nabarmenera dena, baina garbitzaile batek gabe ezin da kirofano batean lan egin. Jartzen dutalako zera, eredu batez. Bai, hori garbitzaileak, sukaldariak, hor... Mantenimentukoak, administrariak, gero jakina, baiat teknikariek, laguntzariek, erizainak, zaindariak, hor guztiak izango lukete bere ratio kopurua finkatuta gure proiektuan. Orduan, Lorea proiektuaren helburuak kuantitatiboki esaten duzunean da azkenean langile kopurua ez arautzea. Bai. Eta gero, bueno, bai, azaldu guztuzuk. Bai, arautzea, bestelegoaren beharrei begira. Esan dudanez, proiektu integrala bat denez, osotara begira denez, gure nolabait gure oinarria lan taldeak dira. Loreak badu arretarako lan talde multidisciplinalak edo pluridisciplinalak direnak, eta hor nolabait ratioek ara begitatu gure, lan taldea begiratu gute. Eta horren lan taldea horien nolabait ardatz egituratzailea gaixoaren zaintzak izango dira. Orduan nolabait alde batetik gaixoak eta bere behar ditu narretak eta zaintzak zera ardatze eragitzailea izango da, hortik horretan oinarrituko dira lan taldeak eta hortik izango dugu ja gure egituraren zera mapa egina, ez? Edo egitura berriaren zera lehendabiziko zutabeak. Ze testu inguruan edo ze egoerari aurre egiten sortzen da proiektu hau? Ba, jakina, krisia eta gero, jaso izan genituen murrizketak ikusita, ikusi genuen gure plantillak nolabait
ba oso sujeto ahula zirela, politiko neoliberalen, hemen Nafarroan, eta Baskongadetan, UPN-ek, PSN-ek, edo PP-ek, barkatu eta PNV-ek, egindako politikoen, erabaki politikoen biktimak izan girela plantilla bezala. Eta ikusi behar dira zenolako murrizketak izan giren, zenolako enplegu galera izan dugu, zenolako plantilla zarkituta dauzkagun, eta horre guztiak jakina arretan eragin zuzena izan dute. Eta okerrara jakina. Eta nolabait gure helburu sindikala eta nolabait izango ditzateke gure plantillak blindatzea. Osasun plantilla guztiak blindatzea politikoen erabaki horien aurrean. Hori, orduan murrizketak moztea ez, eta gero bueno, kontratu prekarioekin ere bukatzea ez, eta horrelakoak. Jakina, horrek badu beste alde bat, zein dela ba, plantillak egonkorrak finkatzea, non langile guztiek ja jakitea zein den bere lan postua, eta behin hori lortuta, eragin zuzena izango du arreta kalitatearen emaitzetan. Ze, adibidez jarriko dut, oso eredu simple bat. Euskagun langile, behinbineko langile guztiek, ba ez dira igual kontratu 5 batekin, zaitetu, bueno, behinbinekoa naiz, baina bueno, beti lan postu berean nago, ez. Errotazio izugarria dago. Eta zer gertatzen du, erizain batek, zaindari batek, mediko batek, ez badulan egiten beti, betiko nolabait, adibidez, oinarrizko arretan, osasunetan, etxetan betiko kupoekin, zera, bere paziente hoiekin ez baditu ongi ezagutzen, zer gertatzen da. Ba, joaten dela, gaur Berriozarren, bihar Uharten, gero Kadreitan. Eta, karo, berak ez ditu ezagutzen bere pazienteak, pazienteak ez dute bera ezagutzen, eta azkenian horrek jakina izango du eragin zuzena ba, kalitatearen atletik. Gainera analisi bat egin da ez? Ego Euskal Herriaren egoera nolakoa den? Bai, analisi horretan ikusi dugu, horren zerbait gauza bota ditu dena, behin-behinko tasun plaza oso altua daukaguna, egun mekola berrogeia, hortik osasun bideak eguneko berrogei tabik batek bat badu, eta Osakidetzak eguneko hogeita masei batean daude, eta arun media ginez, bi zerbitzu media ginez, eguneko berrogei bat langile behin-behinekoak dira. Eta nik uste dut, dakagun ardurarekin nahiko datu larria dela. Eta pazientei dagokienez ere heriotza tasa handitu eginda, ez? Hori da. Artu genuen, hainbat ekresitik aurrera, artu genituen zenba hainbat urte, eta hemen daukagu, ez? Gure izladatu genuen, heriotza tasa 2010-etik 2006 arte, nolabait punto, gutxi gora bera punto eta piko bat, igozera bai osasun bidean, bai Osakidetza. Eta ez da bat ere kasualitatea, inbeste igual eragin batzu izango dira, baina gurean, garbi dago, murrizketa hasi zirenetik, heriotza tasa igozela. Eta ez da bakarri Euskal Herriko datu bat, baina main mundialan, begiratzen baituzun hainbat estadistika, emaitza bera daukazu. Azkenean, bueno, bilatzen dena proiektu honekin da oraingo eredua ez baian jartzea, ez? Bai, azken finean nolabait erderaz edo, bueno, obsoletua dago. Eredu gaur egungo osasungintza egituraren eredua bai mundialean eta nolabait tendentzia aurreko progresistenak kolokan jartzen dute eredu hau, ez? Hospital zentrismo batean murgilituta dago eta mediko zentrismo batean murgilituta dago. Honek zer esan nahi du, benetan eredu, osasungintza eredu nolabait eraginkorragoa bilatzen badugu, oinarrizko arretan, finkatuta edo hortik arretan eraikitua izan behar da.
Ze azken finean, prebentzioa eta nolabait eta hezkuntza, osasun mintzari begira prebentzioa eta edukazioak, horrek nolabait bada gaixotasuna aurrean, gaixotasunei aurre egiteko bide zuzenena eta eraginkorrena. Eta gure egitura justu alrebez. Hospital zentrismo batean, espezialitate medikoetan oinarrituta dago, eta horrek zer dakarren, ba, bueno, adibidez, gaur egungo dakagun arazoa, ba, hainbat osasunetxetan, ba, ez dakizen bat egun, zure familia medikoak ikusteko, gero, larrialdeko kolapsoak, eta, bueno, eta batez ere gero, prebentzioaren bidez, moztuko genituzke hainbat patologiak, azkenean, ez ditugu, hasiera puntu batean, mosten, larria jotzen dute, eta azkenean, tratamentu garestiago bat ezarri behar zaie. Eta ja, espezialista batek ezarritako tratamentu batean. Eta hori guztiak garestitzen du erabat osasun arreta. Eta hori, ekonomia aldetik, niretzat oso punto sekundario bat dena. Baina batez ere, ja, gure poblazioari, gure biztanegoaren osasun mailari begira, ba, bueno, nahiko larria dela. Nolabait eredu honek dakarren emaitza horiek, ez? Azkenean, espezialista baten eskuetan bukatzea. Ba al dago munduan herrialde edo lurraldearen bat eredugarriak direnak? Bueno, betidanik, niretzat Kubaren eredua oso simplea da. Diru gutxiekin, zenolako emaitzak lortu dituzten gainera, batez ere bere testuingurari begira. Eta ni uste dut, oinarrizko arretan eredua, nolabait hemen daukaguna hortik. Piskat, larogeigarren hamarkada hortik kopiatu zen piskat, edo horretaz inspiratu zen. Ni uste dut horrela, bat batean eta denek ezagutzen dugun zera. Gero badaukagu, adiz, loreari begira, edo gure aral, euskeraz izango ditzateke aral, lorea baino. Ba, gure proposamari begira, adibidez, eta hau ez beste ere dut bada, eta ez da bat ere bere, zera nolai, pintzetekin hartu behar dena. Baina Kaliforniako estatuan, estatu batuetan, erizainek mugimendu handi bat egin zuten bere ratioei begira, eta bere ratioei finkatzea gati. Eta arun, karo, aia zenoako apiakuntua daukagun, seguraski osasungitzai begira eredu kaskarrena, zen non diru gehien hainbertitzen dena, PIB-en diru kopur handien esaltzen dena, eta emaitzak eskasena lortzen direna. Baina, dara eta guztiz, hortik abiatutata, Kalifornia lortu zutena bere ratioak igotzea, erizainei begira, ez dakit, batean, legea lortuta gero, 20.000 langile lanpostu berri sortu ziren, eta heriotza tasa behera egin zuen. Eta gutxira, emaitza nabaritu zen pila bat. Eta bere pintzekin hartuta, Kaliforniako eredua, nolabait, egoera larri batetik abiatuta, bandola, ratioak arautzeak, zenolako emaitzakonak ekarri zituen hori ikusi genuen batez ere. Orduan, lorearen bidez proposatzen dena, horrela, bi puntu dira, alde batetik, hori, ratio legea ezartzea, eta bestalde, pazientea erdigunean jartzea. Bai, pazientea erdigunean ezartzea, hori, ja, hamarkadak eta hamarkadak, osasun gintzako kudeatzaileek hauan baduten zera esaldi bat da, ez? Baina esaldi gutxazken finea. Eta batzutan segun nork botata arriskutsua. Baina, bueno, baina gure proposamenean, bai, pazienteak edo gaixoak sistemaren ardatza izatea oso garbi izlatatu dugu. Zer, azken finean, gure ratioak paziente horrek behar dituen zaintzaen inguruko sortuko dien lantaldea ere begira daude. Orduan oso eragin zuzena daukate horrekin, oso harreman zuzena daukate. Bueno, proiektua aurkeztuta, zein da hurrengo pausua? Bueno, lehen da biziko pausua, jakina, izan da langileen artean zabaltzea, eta orain bigarren fase batean eragile soziopolitikoekin elkartzea, aurkeztea, eta pixkat gure eremutik kanpo nolabait jende arteak ezagutzea gure proposamena.
hortilak ba, ekimen sindikalari begira, basiko gara, ba, batez ere prozedura interaktibo batean, lanean ba, jendea gure lankideen zera, proposamenak eta aportazioa jasotzen. Eta gero talde soziopolitikoei ailegatzea? Bai, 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 fase horretan ja hasiko gara eta horretan gaude, pues norbait aurkezpenak egiteko eta batez ere ikusi behar duguna eta nolabait jabetua gara hau ez dela hilabetetako urte bateko edo bi urteko ekimen bat. Oso kontzientea gara eragile hainbat eragile parte hartu behar dutela, beharrezkoa dela, horren kontrako ere oposizioak ikusiko jarriko zei aurkituko ditugula eta ba luzerako lan bat da baten aurrean gaudela. Gure helburu nolabait edo lehendabiziko helburua izan da ja eztabaida irekitzea. Hainbat eragileen agendetan zera hau sartzea eta lehen aipatutan bezala ba, irakaskuntzan edo soziokomunitario arloetan hain arrunta eta gai arrunta denez eta edozein eztabaida mai gainean dagoena ratioen gaia ba, izanik gurean ere izatea. Eta txosten bat egin duzu ez? Bai, bai, hemen daukaguna, besterik gabe, alako aurkezpen bat, txikitxo bat, eta gero gure webgunetan, lorea.lab.eu zen, izango duzue, sartzeko eta informazio gehiago lortzeko bidea, ez? Hor, dosier horretan, hau gure lana, zera, gorpuzteko, egindako erabiltzeko iturri guztiak aurkituko dituzue, gure interpretazioa, gure balorazioak, eta gainera dinamiko izango da zein gero eta gai honi buruz aterako eta ateratzen ari diren edozein aportazioak edo artikuluak, artikulu zientifikoetarakoak lorea.lab.eu zen zintzilikatuko dugu. Lehen gaztelerazko itzulpena aipatu duzu, zergaitik dauka izen hori ekimen hau, Lorea? Ley de ordenación de ratios de equipos asistenciales. Ja horrekin ikusi genuen, izena bezala eta marketing pizkatatikoa da, izen polita dena, eragargarria, eta horrekin jokatu zuten gure propagandako kidek bai. Euskaraz aral, asistentzia taldeen ratioen antolamentuko legea. Pizkat izan da nola baita. Bueno, edonork harako izena oso erreza da buruan izateko bai. Bueno, proiektua aurkeztu zuenetik, zen olako erantzuna jaso duzue orain arte? Bai, langileen artean nahiko erantzun ona, batzuek ere nolabait ere espektatiban daude, eta bueno, eta batez ere ikusi du izan duguna esan dela, jendeak ikusten ereko langileek oso kontziente dira, jo, zen olako marroian sartu zarete, hau zen olako, bai, bai. Baina esan dudan bezala, lehen esan dizudan bezala, ba, pizkat hori, erdara esaten den bezala, kaja de Pandora ireki dugu, nolabait gai nuklear bati eutxi diogu, edo jo diogu, eta, bueno, badakigu, lan gogorra, lan astuna, baina gure aurrean daukagula, baina alde batetik, pozik gaude eta nahiko positiboki ikusten dugu nolabait lan hildo hau irekitzea ikusteak ekin. Nola ikusi dezakegu proiektuaren aurrera pausu guztiak? Nola izan dezakegu berri guztiak webgunea ikusiz? Bai, bai, lehen aipatu dan bezala, labek bere lorea.lab.eu zen ikusiko duzue gaien hori buruz, gero labek Nafarroko Administrazioa begira info.adm webgunean ere horre zintzirikatuko dugu hainbat eta hainbat honi buruzko informazioa. Eta txostena berritzen joango da? Bai, bai, nola bai txosten edo dosier bizi bat dago. Horre, hemen joango dira, lehen aipatu den bezala, zintzilikatzen nola bai mai zientifikoan edo estadistikan edo zera dituen
demutik ateratako artikulak eta aportazioak, bai, bai, bai. Ba, primeran, David, eskerrik asko... Ba, mila esker zuei, gomitetxagetik eta hurrengo arte eta heredesun arte. Bai, eskerrik asko. Eta gortan dira. Bueno,